Gogoratu, inprimakia bete behar duzu. Lau dantzarien izena asmatuz gero izugarrizko saria irabaziko duzu. Hirugarren partaidearekin joango gara. Itsasoko hartza. Gure dantzari mozorrotuak izugarrizko ikuskizuna antolatu du. Gogoratu pista orokorra. Lehenengoa. Laua, Koldo Mitxelena bat eta bi eraikinean lan egiten dute, bereziki. Bigarrena, bi neska eta bi mutil dira. Bai, joango gara bosgarren pistari. Itsasoko hartzari zenbakia gustatzen zaizkio, baina bere gurasoei zuantza. Ez asmatu! Itsasoko hartza, eskenatokira. Zazpi itxaso eta kolatuak sentitu ditu txalupa zaharrian. Orain hemen gaude mozkorturik abesten, kantauriko kaitxiki honetako txoko ilun batian. Karibeko gardenetan zanga, Terrano banazurrak dardarka, itxas milak asko baina ez naiz iritsi, itxasoa eta zerua batzen dire marra otara. Ez aldakizu arnasa falta zaidala, errekan gora noan bakotzian, arrainen antzera itota, itxasotik apartatzian. Harrapatu gaituzte tabernako argiak, marinel bakartion bizi modu tristia, kamareroak taraizu skeneko rondia, egun sentiarekin daukagu partitzia.
Handik ez? Handik ez? Ez duzu jarriko. Bat. Bi. Eta hiru. Kola mitzilenako DBH-en lehengo mailatik laugarren mailaraino ekarri ahalko dira maskotak egun oso batez. Biologiako irakasleek antolatutako ekintza zuzendaritzan proposatu eta gero eta baimena izatean komunikatu digute urtarrilaren 22an ikasle guztiek haien maskotak ekarri ahal dituztela. Bale, 22an klasean gainoko dira hainbat ekintza egiteko. Zer kontatu alde guzu hori buruz? Adibidez, biologia irakasleok proposatu izan ditugu hainbat ekintza, hain zuzen ere animalien jokabidea aztertzeko. Hori ekintz oso interesgarria da, ez da, Mikel? Bai, gainera, animalei buruz gehiago ikasteko baliagarria da eta egun dibertigarri bat pasatzeko ere. Bai, abizatuta zaudete, urtarrilaren 22an maskotak klasean. Bermioko plazaren beltza hoe, utzaren beltza edertasun, handia beltza bizi, minaren beltza zerua beltza, bihotza beltza, zorieko beltzaren beltza, dantzari alargun beltza, baitazu beltzaren beltza, itxasoko marmarizia bare, barkamendia txaile, alzazobia ezkun, epelen bila, zenaia, zunea bila, bilaria bila, lantzaren murizia, itxaso berrien bila, elkartasun, malkoena
beltza edertasun, handia beltza bizi, minaren beltza, zerua beltza, bihotza beltza, zoieko beltzaren beltza, dantzari alargun beltza, markazu beltzaren beltza, itxasoko Marizia bare, barkamendia zaie, azazobia ezkun, epelen bila zenaria, zenea bila, bila, dantzaren memorizia, itxasode Nola deitzen da Bruce Leeren lehengusu veganoa? Brokoli. Doa ume bat medikura froga batzuen bila eta galdetzen dio medikuari zuzen bat urte dituzu, medikua esaten dio 72 urte. Baina zesarra zauden eta medikua esaten dio ni zu baino gehiago biziko naiz. Zer esaten duen primagailu batek besti primagailu bati. Horri hau zurea da edo nire impresioa da. Aizu, bazenekien nire anaia bizikletan dabilera lau urte zituenetik, ara oso aurro nahi egatuko zen. Zein da Japonako urpekaritza txapelduaren izena? Toko fondo. Dago ume bat paseo bat ematen hondartzatik txokoboio batekin eta txokoboioa jausten zaio itsasora. Ez duk da zailo bat? Beste bat. Zeuden neska eta mutil bat itsasontzi batean ezkonduko zirela. Neska zerretuta zegoen eta eraztuna urretara bota du. Mutila 3 egunetan zehar bilatzen egon zen, baina ez zen aurkitu. Beste egun batean, restaurante batera afaltzera joan ziren. Eta ez asmatu zer zegoen arrainaren barruan, txokoboioa. Zegoen tipo bat hain mozkorra genio deitzen ziotela. Botila bat destapatzen zutenean desagertzen zen.
ez gauzteko. Esan bakar gadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Uste nauen zoka zara taitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana galtzen dituena. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itzu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez, gero minez, eragin didazun negarra. Nire zua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara na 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 na. Na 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 na. Esan sentitzen dudana ez dela egia, une baten sinisteko ez garen guztia. Na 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 na. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itzu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez, gero minez, eragin didazun negarra. Nire zua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Kaixo, gu berdintasun batzordeko kide batzuk gara. Urtean zehar ekintza desberdinak egiten ditugu berdintasunaren aldez. Apuntatu zaitezte!
Berriro hemen, lehiaketa, izugarri honetan. Azken partaidearekin joango gara. Dantzaia sekretua. Ikusi baino lehen pista guztiak birpasatuko ditugu. Lehenengo pista, lauak kolomitzelena bat eta bi eraikinean lan egiten dute. Bereziki. Bigarren pista, bi neska eta bi mutil dira. Hirugarren pista, gure Mari Domingi hizkuntz pila bat dakizki. Laugarren pista, kolorezko superheroia, ikastetxean abiadura handia hartzen duen laguna da. Bosgarren pista, itsasoko hartzari zenbakiak gustatzen zaizkio, baina bere gurasoei zuhaitzak. Eta seigarren pista, dantzari sekretuaren izenak 4 izpi dauzka. Ez asmatu! Aurrera dantzari sekretua. Si tú me has olvidado su castiganos tú Denek entzun dezatela Denek entzun dezatela Denek Aztu ganos tú Denak entzun dezatela Si tú me has olvidado su castiganos tú bésate con quien quiera Iriko kale guztietan arkitu zaitut Begitara begiratu oraindik ezin dut Hitz egin dugu baina oraindik ez dinaztu Zer egin dira, tú me has dejado loco tú Confío en que yo me olvidaré de tu boca Respiro lento y me tomo otra copa Zure lagunek pensarán que estoy loca Y sabes que te digo que no se equivoca No voy a estar más tiempo en la cama llorando Pensando en que todo pasa por algo Estoy cansado ya Prefiero escribir esta puta canción en mi cama Que al menos me hace moverme y espero que a ti también A-H-A-Z-T-V-A-N-A-Z-U Denek entzun dezatela Si tú me has olvidado zu Ganos tú Denek entzun dezatela Kaixo berriro! Gustatu zaizu, Lehiaketaren amaierara heldu gara. Ez ahaztu inprimakia betetzen. Rakazo 2 minutu inprimakin idatzeko. Gogoratuko ditugun partaideak. Mari Domingi, Kolorezko superheroia. itsasoko hartza, Eta dantzari sekretua. ez asmatu, Sorte hon eta 5 minutu barru itzuliko gara emaitzak argitaratzera. 5 minutu bakarrik, eta jakingo dugu partaideen izena. Gero arte!
una vaca lechera, no es una vaca cualquiera. Me da leche merengada, ay que vaca tan salada, tolón, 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 tolón. Un cencerro le he comprado y a mi vaca le ha gustado. Se pasea por el prado, espanta moscas con el rabo, tolón, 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 tolón. Qué felices viviremos cuando vuelvas a mi lado, con sus quesos, con tus besos, los tres juntos, qué ilusión. Tengo una vaca lechera, no es una vaca cualquiera. Me da leche merengada, ay que vaca tan salada, tolón, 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 tolón. Un cencerro le he comprado y a mi vaca le ha gustado. Se pasea por el prado, espanta moscas con el rabo, tolón, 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 tolón. Qué felices viviremos cuando vuelvas a mi lado, con sus quesos, con tus besos, los tres juntos, qué ilusión. Tengo una vaca lechera, no es una vaca cualquiera. Me da leche merengada, ay que vaca tan salada, tolón, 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 tolón. Un cencerro le he comprado y a mi vaca le ha gustado. Se pasea por el prado, espanta moscas con el rabo, tolón, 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 tolón. Urtarriletik aurrera, koldo 3 eraikinetan euria egiten duten egunean, ikasleak plastifikatuta egongo dira. Zuzendaritza eta irakasleen erabakiz, plastifikadore handi bat erosiko dute. Esan digutenez, ikusi dugute euria egiten duten egunetan, ikasleek ez ditutela euritako arropa ekartzen. Orduan, erabaki dute plastifikadora bat erostea ikasleak ez bustitzeko. Bueno, kaixo, Virginia. Kaixo. Jakin du bilera bat izan duzuela zuzendaritzakoek eta hainbat gauza erabaki duzuela. Zer esan aldi guzu? Bira, pentsatu dugu, badugula arazo bat. Egon gara komentatzen gure artean badugula arazo bat euria egiten duenean. Gure ikasle pentsatzen dute Sevillan bizi garela, ez dira konturatzen hau dela Euskal Herria. Orduan, ezinezkoa zaigunez ikasleek ekartzea euria egiten duenean euritakoa edo zapata jotako egokiak edo beroki egokiak, nola gu da hori dakagun galduta pentsatu dugu erostea plastifikadora handi bat eta ikasleak patiora atera ahala manan hasiko gara plastifikatzen ikasleak. Aber horreraz diren bustitzen. Badakizue ikaskide. Euria egitean plastifikatuta egongo gara. Hauek izan dira Gabonetako berriak. Espero dugu zuentzat informazioa erabilgarria izatea. 2025an ikusiko gara. Gabon zoriontsuak pasa eta urte berri on.
zaudete, ezta? Denborarik galdu gabe, hauek dira. Mari Domingi! Kolorezko superheroia. Itsasoko hartza. Eta dantzari sekretua. Asmatu bazue zorionak, bestela? Zorionak, urte berrion eta beste bat arte.